Bueno, eskerrik asko etortzearen eta egunon guztioi. Gaurkoan, 1986an bezala, berriro aldarrikatu nahi dugu Euskal Herriak NATO-ri emandako ezezkoa. Euskal Herriak, 86ko martxoko erreferendumean, hartutako erabakiek gaur egun oraindik indarrean jarraitzen dute. Gaur egun nazioarteko gatazkak konpontzeko estatuek duten errezetak, arma gehiago, gerra gehiago, hildako gehiago izaten diren bitartean, funtsezkoa da berriro ere ariketa demokratiko hura gogoraraztea eta arretan berrestea. NATO-ri ez, bakeari bai, eta bai herrien arteko lankidetzan oinarritutako nazioarteko harremanei arma mehatxuak bazterrean utzita. Hori da Euskal Herria Bilduk Europako Parlamentura eramango duen mezua. Ez dugu nahi, Estatu Batuen menpe dagoen Europa bat. Menpekotasun horrek Europari eragozten dio paper funtsezkoa, paper aktiboa izatea herrien arteko bakean. Beraz, Ukrainan zein Palestinan, bakearen alde funtzio aktiboa jorratuko duen eta erabakigarria izango den papera eskatzen dugu Europarentzat ere. Irtenbidea, inolaz ere, ez da etorriko gastu militarra handituz eskazu batean zein bestean. Gerra gehiago ezin da inoiz konponbidea izan. Ez Ukrainan, ez munduko beste edozein lekutan, eta are gutxiago momentu honetan Palestinan. Palestinan, momentu honetan genozidio bat burutzen ari da nazioarteko erakundeen eta instantzien isiltasun eta pasibotasunaren artean. Horregatik, diskurtso militaristen aurrean, Europako Parlamentuan behin eta berriz esango dugu gatazkak elkarrizketaren, diplomaziaren eta OSCE edo eta nazio batuen erakundea bezalako nazioarteko erakundeen bitartekaritzaren bidez konpontzen direla. Gero eta gehiago dira, gerra sustatzen ari diren ahotsak. Diskurtso militaristak dituzten ondorio lazgarrienetatik kezkatzen gaituztenak dira. Gaur beste behin berresten dugu elkarrizketa, negoziazioa eta diplomazia direla gatazkak konpontzeko tresnarik eraginkorrenak. Ukrainan eskalada militarra hasi zenean gure jarrera argia izan zen eta zentzu berean zioan, batzuek ulertzen ez zuten arren. 800 gerra egun baina gehiago igaro ondoren, gehiengoa dira gure elkarrizketa, negoziazioa eta diplomazia eskatzen ari diren ahotsak. Gatazka politikoaren konponbidea esan bezala elkarrizketatik eta negoziaziotik etorriko dira beti. Gerra ez da eta ez da izango bakea eraikitzeko bidea.